Murrizketarik gabeko lehen asteburua izan da Euskal Herrian. Omikron aldaeraren zartakorik handiena igarota koronavirusari aurre egiteko neurriak arindu dira bai iparraldean, bai hegoaldean. Joan den astean, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan nola Nafarroan COVID-19aren edapena eragozteko neurri murritzaile ia guztiak indarrik gabe geratu ziren. Hori bai, erkidegoetan, barrualdeetan maskara erabiltzea eta kirol ekitaldietan edukiera mugatzea bakarrik dira bete beharreko neurriak. Bestalde, Ipar Euskal Herrian ostalaritza eta gaueko aisialdiari ezarritako murrizketako batzuk bertan bera geratu dira. Eta txertaketa ziurtagiria aurkeztu behar den leku itzietan ez da maskara eramatea derrigorrezkoa. Baina gobernuko ordezkariek zuhurtziaz jokatzeko dei egin dute. COVID-19 kasu berriek beherakada handia izan dute Nafarroan eta atzoko datu ofizialak oraindik eman ez badituzte ere, argi dago Nafarroan pandemiaren bilakaera hobera egiten ari dela. Osasun departamenduaren behin-behineko datuek erakusten dutenez. Izan ere, atzo 127 positibo antzeman zituzten erkidegoan. Larun batean, baino 71 gutxiago eta iragan asteko igandean, baino 114 gutxiago. Arratsaldeon lerroburuekin jarraiki Nafarroako Memoria Historikoaren Institutuak jaso eta katalogatutako 1.200 testegaintza aurkeztu ditu gaur. 14 proiektu ezberdineko elkarrizketatik funtsa dira 1.200 ikusentzunezkoak osatzen duena. Eta Memoria Historikoa hizpide eguerdiko magazinean gonbidatu nagusia izan dugu Eneko Andueza, PSeko idazkari nagusia. Bihar 22 urte beteko dira etak Buesa eta Diezi hil zituenetik, eta Anduezak memoria mantentzearen beharra nabarmendu du. Guretzako oso garrantzitsua izaten da batez be memoria mantentzia, hemen gertatutakoa belaunaldi transmititzea batez be elkarbizikidetza sendo bat lortzeko eta eraikiteko, ezta? Etorkizunari begira beti egiten ditugu adierazpen guztiak eta aktu guzti hauek, baina iraganekoa pasau dana ahaztu barik. Guretako funtsezkoa da hemen gertatutakoa oroitu eta hildakoei omendu. Lerroburuekin jarraitzeko Bilboko Elizbarrutia 20 abusu inguru ikertzen ari da. Elizak bera aitortu du biktimak entzun nahi dituela, ikertu, konpondu eta batez ere zauriak itzi nahi dituela. Bilboko Elizbarrutiak 2019an sortutako batzordeak sexu abusuen inguruko 20 salaketa jaso ditu, eta haietako 6 apaizei eragiten diete. Hala iragarri du Elizak berak sortutako adingabeen aurkako abusuen babeserako eta prebentziorako batzordeak. Izan ere, Elizbarrutiaren arabera batzordea beharrezko ikerketak egiten ari da, eta kasu batzuetan kanpoko erakunde espezializatuen laguntza eskatu du. Carlos Olabarrik batzordearen zuzendaritzak esan du beranduegi jokatzen ari direla eta kasuak jakinarren ezkutatu eta estali izan dituztela. Bestelako lerroburuei helduz Eusko Alkartasunak 13. Nazio Biltzarreko Kongresua egin du asteburu honetan Gasteizen, eta erabaki dute Eba Blancok jarraituko duela alderdiko idazkari nagusia izaten. Harena zen hautagaitza bakarra, boto eskubidea zuten konpromisarioen 94% babesa jaso du. Baina zerezana izan du Biltzarrak, alderdiko sektore kritikoak ez du batzarrean parte hartu, eta bilkura propio bat egin dute, modu paraleloan. Bertan alderdiaren demokratizaziorako talde eragilea aurkeztu dute. Gaurtik aurrera afiliazioa eten diete 4 urterako sektore kritikoko Mayorga Ramirezi, Iratze López de Aberasturiri, Mikel Goenagari, Miren Aranori eta Ester Korrezi. Bien bitartean Eusko Alkartasunak Nazio Biltzarra egin eta biharamunean
zuzendaritza berriaren legitimotasuna aldarrikatu du Eba Blanco idazkari berrautatuak Radio Euskadin. Bozketan 259 konpromisariotik 134 babesa izan du Blancok. Desde luego, sale reforzada Eusko Alkartasuna y sale reforzada la dirección, porque esta dirección nueva de Eusko Alkartasuna ha sido elegida legítimamente, democráticamente, por el 54% de los compromisarios elegidos legalmente y democráticamente. Eta nazioarteari dagokionez, Ukrainako ekialdean su-etena berraztertzeko premiazko ahalegina egin dute. Emmanuel Macron, Frantziako presidenteak eta Vladimir Putinik atzo adostutakoaren arabera. Jarduera militarrak areagotu egin direla ikusita eta Donbaseko egoera gero eta larriagoa delako, Errusiako eta Bielorrusiako presidenteek tropak Bielorrusian mantentzea adostu dute. Berez gaur erretiratu behar zituzten tropak, ez dute zehaztu noiz arte luzatuko duten egonaldia. Egoera konpondu nahian agintariek hiru aldeko harremanetarako taldearen Ukraina, Errusia eta Europako segurtasun eta lankidetzako antolakundeak osatua bilera berezia deitu dute ordu gutxi barru. Bileren arteko igandeko telefono deien ondoren Eliseoak argitaratutako ohar baten arabera. Horrez gain datozen egunetan lan diplomatikoak abiatuko dituzte. Egoera kala baimenduz gero. Europan bake eta segurtasun ordena berri bat definitzera bideratzeko bilerak egingo dituzte. Jarraian Frantziako presidenteak bilera iragarri du datozen egunetarako. Kanpo ministerioaren eta Lavrov Errusiako homologoaren artean. Eta lerroburuekin bukatzeko kaldereroak eta inude eta artzainak Donostiako kaleetan ibili dira asteburuan. 2 aste beranduago konpartzek Donostiako kaleak hartu dituzte. Izan ere jaiak asteburu horretara atzeratzea erabaki zuen Donostiako udalak, egoerarik onenean ospatu ahal izateko. Bada, Hungariako kalderoreen konpartza tradizionalak Alde Zaharreko kaleetan desfilatu du larun batean, eta egun berean, Domingo kalderoen konpartza Grosen ibili zen. Igandean berriz Krestalako inude eta artzainen konpartzak Alde Zaharrean desfilatu dute. Aurten 50 urte bete ditu kultur eta turismo ekintzeek herri elkarte eta herrital talde baten laguntzarekin kalderoroen jaia berpisten lagundu zutenetik eta urteumuga ospatzeko erregina eta bere damek antzestu dituzte 1972tik jaian parte hartzen duten tribuen arduradunek. Asteleheneko kontuak horrela lerroburuetan aipatu dugu. Eusko Alkartasuna 3. batzarra ospatu da asteburuan Gasteizen eta boto eskubidea zuten 259 konpromisariotatik 135ek parte hartu dute bozketan eta Blancoren aldeko 134 botorekin onartu dute haren hautagaitza. Alderdiko ildo kritikoak uko egin dio batzarrean parte hartzeari eta alderdiaren demokratizazioarako talde eragilea sortu du. Bitartean zuzendaritzak txosten berria eta estatutu berria atera du eta Eba Blanco alderdiko idazkari nagusia izaten jarraituko duela erabaki du. Estilanao Gasteizen dugu konta iguzu. Amaitu da oraingoz Eusko Alkartasunako zuzendaritzaren eta alderdiko hildo kritikoaren arteko talkaren azkenengo kapitulua. Alderdiak Nazio Biltzarreko kongresua egin du asteburuan Gasteizen, baina kritikoek ez dute batzarrean parte hartu eta bilkura propio bat egin dute Gasteizen ere. Zuzendaritzak bere hildoari eutsi dio eta txosten politikoa eta estatutu berria atera dute eta dagoeneko erabaki dute Eba Blancok jarraituko duela alderdiko idazkari nagusi izaten. Hildo kritikoko kideek ordea uko egin diote kongresuan parte hartzeari eta alderdiaren demokratizaziorako talde eragilea sortu dute.
Eta politika utzi gabe Euskal Herria Bilduk aberri egunerako ekimena aurkeztu du. Arnaldo Otegi eta Bakartxo Ruiz ordezkarien ahotik jakin ditugu gaur xehetasunak Iruñan. Larunbatean Bilbon agerraldia egin zuten eta iragarri zuten pandemia garaia atzean usteko garaia heldu dela. Pizkanaka bada ere, plazara ateratzeko urtea izango dela urtengoa adierazi zuten. Bada apirilaren 17an aberri egunean udaberriko ikurraldia lelopean deitu duten ekitaldean parte hartzeko deia egin dute. Gogoratu dute gainera Bilbon lehen aberri eguna ospatu zenetik, 80 urte beteko direla urten. Irantzu Pereio abokatuak azaldu duenez, euren asmoa da egun horretan nork bere erara keinu bat egitea, mendian, taldean, dantzan entzun dezagun. Apirilak 17ko aberri egunean keinu bat batera egiteko proposamenarekin gatoz gaur hemen. Gonbitea luzatzen dizuegu. Herritarrei, kultur eta kirol erakundeei, eragile sozial, sindikal eta politikoei, norbanakoari, taldeari, emakume zein gizon, haur edo nerabe, gatozen denok batera udaberriko ikurraldian parte hartzera. Etxean, mendian, herriko plazan, lantokietan, edonon balio du. Batu eta astindu ditzagun ikurrak 4 haizetara, denok batera. Herritarrok batera euskal komunitatearen ospakizuna antolatzeko garaia da. Eta politikarekin jarraituz, Madrilen Pablo Casado, Alderdi Popularreko presidenteak bilera egin du goizean alderdiaren zuzendaritzarekin. Martínez Almeidak PPren Espainiako bozeramaile izateari utzi nahi dio, eta ez da zuzendaritza bilerara joan. Milaka afiliatu 3.000 eta 5.000 artean Espainiako gobernuak Madrilen duen ordezkaritzaren arabera elkartu dira bart Alderdi Popularrak Genovan kalean duen egoitzaren atarian. Isabel Ayuso hori babesa helarazteko eta Casadoren dimisioa eskatzeko. Ikusmin handia dago Casadok emango dituen urrengo pausoak zeintzuk izango diren ikusteko. Izan ere, Casadoren lidergoa zalantzan jartzen hasi dira jada alderdikide batzuk eta ezoiko kongresua deitzearen aldekoak ere agertu dira. Zuzendaritza berria hautatzeko. Bien bitartean Díaz Ayusok bere anaien fakturaengatik sortu den krisia dela eta ekitaldi guztiak bertan bera utzi ondoren gaur ohiko zereginei heldu die. Eta gaur Madrilgo presidenteak salatu du eraso politikoko krudel baten biktima dela eta esan du fiskaltzari bere anaiak kobratutako kontratuaren inguruko dokumentazio guztia bidaliko diola. Carlos Iturgaiz, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako Alderdi Popularreko idazkari nagusiak argi utzi du alderdian ez dagoela inor soberan, baina batasuna berreskuratu behar dutela, hautesleak urrundu ez daitezen. Que en el Partido Popular no sobra nadie, nadie. Tenemos la gran responsabilidad de que los simpatizantes, de que los votantes no se alejen de nosotros, de que vuelvan a ilusionarse con nuestro proyecto del Partido Popular. Y eso, lógicamente, solo se puede recuperar desde la unidad. Bada gurean izan dugu Iñigo Aduriz, eldiario.es komunikabideko kazetaria, eta Adurizek nabarmendu du paradosikoki indartuta atera daitekeela Díaz Ayuso alderdiaren krisian. Eta Ayusok filtratutako espiotza lehenetzi dela ustelkeria baino main gaineratu du Adurizek. Berak filtratutako espioitza kasu hori badirudi lehenetsi dela ustelkeria kasua baino, ez? Eta gogoratu beharra dago hemen sakonean dagoena dela Madrileko komunitate autonomoak kontratu bat eman ziola Ayusoren familiaren laguna zen lagunaren enpresa bati eta enpresa horrek komisio bat ordaindu ziola bere anaiari, ez? Eta hori da muinen dagoen kasu larriena, ez?
baina badirudi eskuineko komunikabideak ikusten baldin baditugu, atzo adibidez Genoan egon zen manifestaldi hori ikusten baldin badugu, erru hori Casadorena eta bere zuzendaritzarena era, ez? Eta, bueno, egia da, baita ere harakatu behar izango dela, ez? Eta ikertu behar izango dela, espioitza kasuren bat egon denala ez, Madrileko PP horretan eta Casadoren zuzendaritzaren aldetik, ez? Baina nik uste larriena ustelkeria kasu hori izango litzatekeela, ez? Eta orduan, nora ateratzen deni? Gaiz aldatuta memoria historikoari dagokionez, frankistek eraildako eta jasarritako Arabako Erriozako bizilagunak gogoratzeko eta omentzeko asmoz, memoriaren parkea inauguratu dute Samaniegon. Eskualdeko herri oso errepublikarra izan zen eta fusilatutako pertsonen kopuru zehatzik ez dagoen arren, errepresio frankista ideologia horretako pertsonengan erori zen modu ezberdinetan. Ez dira lau lankideak xehetasunak eskaini ditu. Samaniegoko udalak memoriaren parkea inauguratu du, erakustiera barrutian, ekitaldi horretan plaka bat jartzeaz gain, Arabako Errioxako errepresaliatu guztiei omenaldia egin zaie. Kilore ekimenak antolatutako ekitaldiaren ondoren hau da Arabako Errioxako frankismoaren biktimei antolatutako lehen ekitaldi instituzionala. Udal gobernuko kideek adierazi dutenez, gaur egun oraindik zaila da, jakitea zer nolako ondorioak izan ziren errepresioan eskualde honetan. Izan ere, gerra fronterik izan ezarren, bertako herritarrek errepresioa jasan zuten modu ezberdinetan, hala nola, fusilatzeak, epaiketak, kartzela edo lan bataioiak. Bestetik, transexualitatearen lege integrala moldatzeko egitasmoa Eusko Legebiltzarrera eraman dute AIOTak, PSEek eta Elkarrekin Podemosiuk. Lehenbiek ohar bateratu baten bidez jakinarazi dute, 14/2012 legea reformatzeko testu bat erregistratu dutela 3 alderdiek. Transkomunitatearen eta hura ordezkatzen duten kolektiboen bultzadarekin eta lankidetzarekin iritsi da egitasmoa ganbarara. Orain espero dute Legebiltzarrak berrestea gizarte zibilarekin lortutako akordioa eta legearen erreforma alderdi guztien laguntzarekin aurrera ateratzea. Tartean hezkuntza sisteman ere proposatu dituzte aldaketak, sexu identitateagatik ez diskriminatzeko protokoloak garatuko dira eta transexualak dauden zentroetan hezkuntza komunitate osoaren prestakuntza bermatuko du sailak. Irakasleak, administrazio langileak, familiak eta ikasleak barne. Bada hezkuntze legez hitz eginez, Eneko Andueza izan dugu Eguerdiko magazinean, eta hezkuntza ituna hizpide izan du. Funtsezkoa izan behar da, bi bazkideen arteko itxuna, ez da, testu artikulatuan ere hori horrela izan behar da. Guk euskararen inguruan ez daukagu inungo arrazorik, ez da gutxiago ere. Eta hori ez da gakoa, guk beti esan dugu euskara, hor, alako pilar baten moduko izan behar da, baina ez da izan behar ardatz bakarra, baizik eta beste ardatz bat, ardatz desente daukagu, eta gai honen inguruan beti izan dugu adibidez, ardatz publikoa importantea dela, batez be guretako eskola publikoa oso garrantzitsua delako eta hori lehentasunen behar jakolako. Gaiz aldatuta, Arostegiko lanak legez kanpo daudela berretsi du Nafarroako auzitegi nagusiak. Luxuzko hotel bat, golf zelai bat eta 200 etxebizitza baino gehiago eraikitzean datza Arostegiko proiektua. Lekaroz inguruko jauregi baten bigarren bizilekua izateko, Udane Arbeo. Aroztegiko makroproiektua albiste da beste behin. Luxuzko hotel bat, golf zelai bat eta 200 etxebizitza baino gehiago eraikitzen datza proiektua. Lekaroz inguruko jauregi batean bigarren bizeleku izateko. Baztaneko herriak ez esan dio proiektu honi hasieratik. Lekarozek Lekaroz izan nahi du. Pelotazo urbanistiko hori gabe eta bere etorkizunaren jabe.
Bien bitartean Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak Aroztegiko lanak legez kanpo hasi zirela berretsi du, esleipena ez zela zuzena adieraziz. Alegia Auzitegi Nagusiak ez du onartzen Palacio de Arostegiako konpentsazio batzordeak Tex enpresari urbanizazio lanak hasteko egindako esleipena. Hori ala 2021ko maiatzean hasi zituzten lanak baliogabetu dituzte. Horrela berretsi egiten da joan den maiatzean obrak hasteko egin zen saiakera zegozkion baimenik gabe egin zela, LAB sindikatuak bere garaian gogorarazi zuen bezala. 2021ko maiatzean Tex enpresak Aroztegiko lanak hasi zituelarik herritarrek eta Baztango udalak behin eta berriz esan zuten obrak egin ahal izateko esleipena baliogabea zela, hau da obren hasiera legez kontrakoa zela. Horregatik Nafarroako gobernuari eta Auzitegi Nagusiari legezkotasun printzipioa betearazteko eskatu zioten. Baina inork ez zuen kasurik egin Palacio de Arostegiak epaiari kasazio errekurtso bat aurkeztu ziola argudiatuz. Orain ezagutu den epaiak herritarrei eta Baztango erakundeei arrazoi ematen die. Nabarmentzekoa da gainera legez kanpoko obra horiek geldiarazteko protestan parte hartu zuten pertsonek epaitegian deklaratu behar izan zutela proiektuaren sustatzaileak salaketa jarri ondoren. Helburua udalez gaindiko eragina duen plan hau bertan behera gelditzea dela, eta ez dugula etxiko hori lortu arteo. Gauzak honela sare sozialetan zabaldutako mezu baten bidez, Aroztak herri ekimenak azpimarratu du obrak hasi zirenean jada ohartarazi zutela legez kanpokoa zela, eta epaileek orain arrazoia eman izana txalotu du. Eta kulturari dagokionez Euskal Zinemaren astearen 38. edizioa Gasteizera bueltatu da. Vital Fundazioaren zikloak pandemiaren aurreko formatua berreskuratu du. Eta otsailaren 21 aurrera, gaurtik aurrera, 26 bitartean, 2021an ekoiztutako film onenak proiektatuko ditu. Estilanao. Abian da Gasteizen Euskal Zinemaren astearen 38. edizioa, Vital Fundazioak antolatutako zikloan 2021an ekoiztutako film onenak eskainiko dituzte 6 egunetan. Pandemiaren aurreko formatua berreskuratuz. Goia sarietan hainbat izendapen jaso eta hainbat izendapen eta 3 sari jaso zituen Maixabel filmaz gain, tartean Nora, Ilargi guztiak, El Radio Aficionado eta Eras una vez en Euskadi filmak ikusgai izango dira, eta horiekin batera Euskal Herrian ekoitzitako Kinka azaletik azalera edo La Colcha y la Madre film laburrak proiektatuko dituzte besteak beste. Benetan bakarrik joan nahi dut. Nora, zer egingo duzu berarekin? Hay un sitio como este. Vallecas. Sí. ¿Como este? Sí. Yo soy radioaficionado y creo que... ¿Pero qué haces aquí? Es que yo también quiero hacer lo que tú haces. ¿Y qué hago yo, José? Tu hermano tiene más de 18 años. Ya lo pueden meter en la cárcel. Sí, hombre. También era una manifestación. Qué chungos temas eran. Kulturaz blai datozkigu hurrengo egun eta asteak, eta urean izan dugu Irati Agirre-Azkunaga kultura ditua. Berak kultur proposamenekin bete du agenda eta besteak beste zinegoak LGTBI zinema eta arte eszenikoaren jaialdia izan du izpide. Entzun dezagun proposamen batzuk, baina gogoratu elkarrizketa osoa proposamen guztiekin 11.eus atarian daudela. Hori da, bai, ondo esan duzunez, dagoeneko ostiral honetan hasiko dira lehenengo ekitaldi batzuk, naiz eta ofizialki jaialdia astelenean hasiko da, etsailaren 28an emango diote hasiera zinegoak Bilboko LGTBI gay zinema eta arte eszenikoen jaialdi honi, eta martxoaren 7 bitarte hainbat ekitaldi izango ditugu. Esan bezala, astelenean emango diote hasiera, eta hasiera Bilboko Arriaga Antzokian egingo duten inaugurazio ekitaldiarekin emango diote. Inaugurazio ekitaldi horretan zinegoaken ohorezko saria emango dute, aurten ohorezko sari hori Albertina Karri
zinemagile argentinarrari emango diote, jaialdiko zuzendari artistikoek nabarmendu dutenez, Albertina Karrik batez ere begirada hegemonikotik kanpo dauden gai guztia ikusgarritasuna emateko gaitasun horregaitik emango diote sari hau, eta horrez gain, sexualitatea beste normatiboak ez diren patroi eta jarreretatik baita ere aztertzearren bere ikusentzunezko proposamenetan. Eta etzeko kontuekin joan den asteko musika zuzenean saioak Wall Street taldea izan zuen protagonista. Ikus dezagun saioaren laburpena eta badakizue, programa guztia hamaika.eus atarian ikusgai duzuela. Gu Wall Street taldea gara, Atxabaltatik, eta hemen daukagu Eñaut Zubizarreta, txeluan, Xavier Zubazabeitia, bajuan, Axel Errasti, baterixan, Oier Arregi, gitarretan, eta neu Pol Casal, abesten eta gitarran bebai. Eta 2016 urtean hasi ginen proiektu honekin. Eta oin arte hori hiru diska argitaratu ditugu. Entzuten dugu musikiak eta punk rock aldera eramaten gaitxula, edo hori daukogu behintzat amankomunian. Eta nolabait hor oinarritzen da. Momentu batzutan punk rock edo Pol etorri laiken hardcore alde bortitz horretara jotzen dugu, beste batzutan adibidez neu etorri nahiken lasaitxu hauera. Egisa da dela punk rock bat lasaia, lasai entzutekoa, guri be kostautzako askotan deskribirutia, ez? Nik esango ez dugula definituta, ez? CD honetan igual topau dugu argizpitzoan undi fan laiken ero, baina goi ez definituten gure abotza ero. Nik uste dut azkenean idazterako orduan, abestiak idazterako orduan bebai, dauko eskue oso ondo hartuta bat abestiei bebai, nik uste dut komposatzerako orduan. Azkenean egiten dugu eskatzen dagoen abestiak. Ikusten dugu progresioa sobre la marcha. Pixkat, ez? Gozen hementxe, pixkat intensia ematia, hemen gutxia, ez? Eta botzak presentzia hori eukitzia azkenean garrantzitsua da, ez? Nik uste dut azkenean talde batek, azkenean da aktitud, eta gero, abotzak kalidadia hobia gutxia, baina lehenengo aktitud, eta gero azkenean abestiak eskatzen dagoena emun, ez? Bada, asteleheneko kontua korrela iritsi da albistegiaren bukaera. Gaurkoan, Niña Koiote eta Atziko Tornado taldearen eguzkiari itzoiten abestiarekin utziko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik, hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte.